Kaixo denoi hemen txegaude beste ben behele artibain mutrikun eta Busturialdean aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko gaur ekainaren 14 da, eta hazingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Jago Arrasate Berriatuarra izango da aurrerantzean Real Sociedadeko entrenatzaile Berriatuarra orain arte 3. entrenatzailea izan da. Jokin Aperrabai Realeko presidentearen arabera, Arrasate mutigen lehenengo taldea zuzentzeko pertsona egokiena da. Berriatuarrak 34 urte ditu eta Philippe Montanier Realeko entrenatzaile ohiaren lan taldean egonda iragan denporaldian. Aurretik gazten taldeak be zuzendu zituen. Arrasatek ardura barria pozez hartu duela esan du. Hori bai, aurrera begira egiteko gogorra duela dio, eta taldeak egoki funtziona dezan bere aldetik alduen guztia egingo duela esan du. Horrela bada, ohore handiz, Jagoba Arrasate Berriatuarra Realeko entrenatzaile bihurtu da. De que esto podía suceder y en ese sentido pues me ha ayudado pues para que no me pille de sorpresa tampoco, ¿no? Gernikaldea osasun zentroak Leartibai eta Busturialdeko osasun zerbitzuak nabarmen hobetuko dituela esan du Inigo Urkullu lehendakariak. Osasun zentroa 2012ko abendutik dago martxan, baina ofizialki asteon inauguratu dute. Zentroak errendimendu osoz jardungo duela gaineratu du lehendakariak. Gernikaldea osasun zentroa urte luzeetako lana dela azpimarratu zuen astelenean Inigo Urkullu lehendakariak. Inaugurazio ekitaldian, lehendakariagaz gain Osakidetzako zuzendari nagusi Julian Perez eta osasun sailburu Jon Darpon egon ziren. Agintarien esanetan, aurrerantzean Leartibaik eta Busturialdeak lanean errendimendu osoz jardungo duen zentro barria edukiko dute. 40 milioi euroko inbertsioagaz, zentroa iraganaren eta etorkizunaren arteko zubia dela esan du Urkulluk. Inaugurazio ekitaldia egiten zen bitartean, sindikatuek osasun sailaren jarrera salatzeko protesta egin zuten zentro barriaren kanpoko aldean. Sindikatuen esanetan, osasun sailak zentroaren eraikuntza behin eta berriro atzeratu izanak aurrekontuan neurri gabe igoarazi du. Gaztetxearen premia aldarrikatuko dute bihar Lekeition. Aldarrikapena egiteko gazteek herriko plaza gaztetxe bihurtuko dute. Denon artean egindako aterpia lelopean egitarauak egun oso hartuko du. Herriko gazteek eta oroar herriak gaztetxea behar duela aldarrikatuko dute bihar Lekeitiarrek. Horrela bada, Lekeitioko gazte asanbladak egun osoko egitarauagaz jai giroan egingo du aldarrikapena. Funtsean, gaztetxea danentzako ateak zabalik edukiko dituen lekua izango dela esan du Amaiur Seijo Lekeitioko gazte asanbladako kideak. Bueno, hemendik deialdiza, egungo zapatuan gaztetxe egunean parte hartzeko, deialdiza batez hori zen, ez? Bizarko gunean egon gaztetxe horren parte izango hilako danok, eta, gaur danik hasi horretarako bizarko gaztetxe hori lortzeko. Orduan, ekainak 15 zapatua danok Lekeitioko gaztetxe egunera. Sukarrietako Begoñako Ama udalekoa kulturgune izendatzeko eskaera egin diote Sukarrietako udalak eta Bizkaiko Foru Aldundiak Eusko Jaurlaritzari. Eskaerak kezka eragin du Busturialdean lan eta bizi plataformarengan. Izan ere azken horren esanetan, bi erakundek itxurako jarrera aldaketa erakutsi dute. Foru Aldundiak Eusko Jaurlaritzari Sukarrietako udalekoak interes kulturaleko ondare izendatzeko eskaera egin ondoren, Sukarrietako udalak bat egin zuen eskaera horrekin. Izendapena lortuz gero, baina babes hori partziala izango litzatekeela esan du lan eta bizik. Plataformak azaldu duenez, Ricardo Bastidak diseinatutako eraikina baino ez litzateke babestuko eta gainontzekoa kanpoan utziko litzateke. Hori dela eta lan eta bizik ez du lertzen zergatik ez duten multzo osoaren babesa eskatzen. Plataformaren arabera, babes partzialeko eskaera horrek babestu beharreko monumentu multzo osoaren batasun bereizi ezina apurtzen du. 2013ko plazatik gaztetxera bertsolari gazteen txapelketako finala jokatu zen joan den zapatuan Markina Semenen. Publikoak eta epaimaiak aho batez izendatu zituzten bertsolari honenak. Horrela aurtengo irabazleak Oiana Iguaran eta Unai Mendizabal izan dira. Bertsozalez bete zen Markina Semengo Akerbeltz gaztetxea joan den zapatuan. Plazatik gaztetxera bertsolari txapelketako finalak aurreikuspena gainditu zituen,
eta giro paregabean egin zen. Gorka Ostolaza herriko bertsolariak aurkeztu zuen saioa. Umore puntuagaz, publikoak barrealgarak egin zituen. Bertsolaririk onenak eta txapeldunak izendatzerakoan, publikoa eta epaimaia bat etorri ziren. Bada aurtengo irabazleak, Oiana Iguaran eta Unai Mendizabal dira. Bertsolariek, bertsozaleek eta antolatzaileek, denek, pozik amaitu dute txapelketa. Juan Calzada egunean kalea ixteko eskatu dute Gernika Lumoko tabernariek. Jai eguna ekainaren 22an egingo badabe, pintxopote ekimenaren sustatzaileek udalak emandako ezezkoa kritikatu dute. Izan be tabernarien esanetan zinegotzi batzuek kalea ixteko ez dagoela arazorik esan dute. Herriko 12 tabernarik antolatu dute Juan Calzada eguna. Eta jaieguna zabalago eta lasaiago izan dadin, udalari egun horretan kalea ixteko eskatu diete ekimenaren sustatzaileek. Udalak ostera ezezkoa eman die. Tabernariek Iñaki Gorroño Gernika Lumoko alkatea aitzakiak ipintzen dabilela esan dute. Izan be, euren esanetan, zenbait zinegotzik horretarako arazorik ez dagoela esan die. Eskaerak eskaera, jaiegunaren prestaketak aurrera jarraitzen du. Ondarrako udalak Zaldupe futbol zelaia alokatzeko erabakia hartu du. Aurrera kirol elkarteak lehentasuna edukiko badube, aurrerantzean gainerako taldeek be erabilialko dute Ondarrako futbol zelaia. Erabakia hartuta alokairuko tasak finkatzea falta da orain. Eladino González aurrerako lehendakariak ontzat emondu aldaketa. Bada aurrerantzean Ondarroako zein inguruetako herrietako futbol taldeek Zaldupe futbol zelaia erabilialko dute, aurrerakoak izan edo ez. Hori bai, Ondarroako aurrerak lehentasuna edukiko duela jakineragindu du Ondarroako udalak. Izan be, zelaia alokatzeko erabakia udalak hartu du, Bilduren botuekin. Bozketan Eusko Alderdi Jeltzalea abstenitu egin zen. Futbol zelaia alokatu halko den modu berean, gainontzeko azpiegiturak be alokatu egin halko dira. Onartutako araudiaren arabera, zelai erdia ordubetez alokatzeak 30 euroko salneurria edukiko du. Denpora berean zelai oso alokatuz gero, taldeak 60 euro ordaindu beharko ditu. Halan dabe, zehazteke dago argiteria edukitzeak zenbateko salneurria edukiko duen. Ieslari eta deportatu politikoen kolektiboak deituta elkartasun hatxa izeneko ekimena egingo da bihar Miarritzen. Ekimenagaz ieslariek gatazka politikoaren konponbidean parte hartu behar dutela aldarrikatuko dute. Egun guztiko egitarauagaz, gatazkaren konponbidean ekarpen politiko egin behar duela esan du ieslari eta deportatu politikoen kolektiboak. Ekimena bihar egingo dute Miarritzen. Deialdiaren harira, Le Artibai, Mutriku eta Busturialdeko hitzak erreportaje berezia egin du eta ikusgai dago bi eskualdeetako webguneetan. Bestalde, bertoko ieslariek elkartasun hatxa ekimenean parte hartzeko deia egin die herritarrei. Kainak amagozen ezautemun, guri izango da ez dauek interpeletie, baina batez be, euren esko ez usteko konponbide, guk aurkeztuko gor bide horri bat, utzako ieslari zen gaitxe zelan konpondu alda, errealitate ezberdinek mai gainera atako guz, eta hor ez dauek erabaki biko da, segitzen da blokeun, edo besteran gure esperantzia gainetik pasatia. Hori argi da, herrisa babesaz eta jentean ilusioneaz. Kainan 15ko hori alako, ez da bakarrik proposamen bat plazaratuko gule, hori izango da, irudikatu nahi da, herri babes bat badauke gule, eta herri babes horraz eta internazionalki lortu ditzen kontaktukin eta apoiukin hau aurre dutie. Ez horten ez dagoen esku existie gintzen. Prozesu hau, sistema hau, estatuen esku erabiliko dabe, hau dena bloketa. Hor, ez da beste alternatibai. Herrixen mugiden bida, herrixek sinistu bidau, hau geuga da zela kapaz konpontzeko. Hori azken fin, nahi dena azpimarratu. Eta asteburura begira jarrita asteon jaiak, musika eta kirola izango dira protagonista. Horrela ba, Etxebarrin, Markina, Semenen, Ondarroan, Gernika Lumon eta musikan hainbat ekimen egingo dira.
Aurreikuspena betetzen badira, eguraldi onagaz, ekimenak arrakastatsuak izatea espero dute antolatzaileek. Ekimenak non nahi egingo dira asteburuan. Etxebarrin urteroko hitzordua edukiko dute realizaleek, San Miguelekoa, egun berean gainera, umeen eguna ospatuko dute. Markina Xemeinen, Domekako triatloi txikiak eta Amaioko jaiak izango dira jaun eta jabe. Ondarroan, arraunaren asteburua eta atletismo eguna egingo dira. Musikan be, jai giroa nagusituko da bihar egingo den gazte egunean. Eta Gernika Lumon musika elektronikoaren topaketa egingo da Astran. Hori ere bihar, 4:00 aurrera. Eguraldiak lagunduta, ekimen guztiak arrakastaz egitea aurre ikusten dute antolatzaileek. Gaurko sausi izan da dana eta albistegiak amaitzeko betiko modura zorion aurrei egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion aurra ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro bezuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzanen papereko edizioan eta webguneetan behin informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik, asteburuan auki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera. Aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun